Gure lehen erreportajean, haragiaren kofradia hitz egingo dugu. Tokiko haragia eta abeltzaintza estentxiboa sustatuko ditu. Gazteak familia nekazaritzaren etorkizuna izenpean, aurreko astean egindako hausnarketa jardunaldiaz hitz egingo dizuegu albistegian. Jarraian Donostiara joango gara, Gros garagardo lantegia ezagutzeko. Nola egiten den lan, ze garagardo mota ekoizten dituzten eta nola merkaturatzen dituzten ikusiko dugu. Eta Donostiatik Irunera, itsasoko karrainak eta arrain eta itsaski derivatuak merkaturatzen ditu. Enpresaren ibilbide luzeak taldearen lana bermatzen du. Azaroaren 24an, ostegunean, Okela Naidi haragiaren kofradia aurkeztu zuten Gasteizko hornidura merkatuan. Proiektu berritzaile honetan, hainbat taldek, elkartek eta enpresak hartzen dute parte, haragia eta haragiaren bertute elikagarriak sustatzeko eta gure mendiei ganaduak ekartzen dien onura ezagutzera emateko. Oraingoz behi aziendarekin esperimentatzen ari dira Arabako lurralde historikoan bakarrik, baina ekimena gure arraza autoktono guztietara zabal daiteke Bizkaian eta Gipuzkoan barne. Tokiko produktuak, kalitatea eta prezio duinak bultzatzea da helburu nagusia. Horrez gain, haragiari buruz transmititzen diren mezu negatiboei ere aurre egin nahi diete. Aiara eskualdean, Erretes Lanteno kontzejuan, Jose Antonio Gorbearen Piriniar hazienda dago. Jose Antonio, Obe Arabako Okela sozietate mugatuko bazkidea da eta Okela Naidi kofradian hartzen du parte, kofradiak hemengo arrazak eta abeltzaintza estentxiboa babesten baititu. Gaur Jose Antonioren abelburu gehienak ukuiluetan daude, aurreko egunetako euriteek larreetako asko lokaztu dituztelako. Hala ere, normalean larrean bazkatu ohi dira 50 hektaria larre dituta. 70 abelbururekin, abere zama hori guztiz jasangarria da. Duela 20 urte, esnebeiak kendu eta Piriniar behiak ekarri zituen. Jose Antoniok Aiara aurkeztu digu, abeltzaintza tradizio handiko eskualdea da. Bueno, esta es una zona... Hemen abeltzain asko daude. Abeltzaintza tradizio handia dago. Hemen mundu guztia abeltzantzan aritu da. Ezagutu ditudan auzoko guztiek behiak zituzten, eta batez ere pintak. Jetzi egiten zituzten. Esne biltzailea egunero etortzen zen esneontzearen bila. Duela 18 edo 20 urte, aitak eta biok sortu genuen etxalde hau. Baina urteekin aita gaixotu egin zen eta ezin izan zuen lanean jarraitu. Beraz, bakarrik geratu nintzen, eta orduan aldaketa batzuk egitea erabaki nuen. Esne behien ordez, haragi behiak ekarri nituen Piriniarrak, eta orduz geroztik hor gabiltza. Jose Antoniok bere ganadutegia hitz egin digu, gizentzeko eta haragitarako saltzen du. Gaur egun 50 behi ama ditut. Horrez gain, gizentzeko eta ugaltzeko txahalak daude. Txikiak eta handiak batuta, 80 bat buru ditugu. Bestalde, mendiko larreak eta belardiak, guztira, 50-55 hektaria izango dira. Mendilerroa oso gutxi erabiltzen dugu, eta gero neguan bai, pentsua ematen diogu ganaduari. Arrak 5 edo 6 hilabeterekin kentzen ditugu errapetik, eta pentsuarekin eta lastoarekin elikatzen ditugu. 7 hilabete terdi bete arte. Gero, pisuaren arabera saltzen dizkiegu gizendegiei. Arrekin nahikoa asmatzen ari garela uste dut. Emeak hazkuntzarako erabiltzen ditugu. Baina horiek ere BM supermerkatura doaz, Donostiako hiltegiaren bitartez. Kofradiak abeltzaintzako familia eredua defendatzen du. Hain zuzen ere, hor jartzen dira agerian eredu horrek gizarte osoari ekartzen dizkion onurak. Nire ustez, kofradiak bilgune izan behar du, haragiaren gaiari buruz eztabaidatzeko. Zer sektore nahi dugun alegia. Baita haragiaren sektorea defendatzeko ere.
Abeltzaintza sektoreak kriminalizazio saioak jasaten ditu eta. Alde batetik, mundua kutsatzea leporatzen digute, eta beste alde batetik ingurumena zaintzeko eta suteak prebenitzeko ezinbestekoak garela esaten digute. Hori guztia eztabaidatzeko sortu dugu kofradia hau. Haragi ekoizleak gara, eta Euskadin beste arraza batzuk eta beste abeltzaintza eredu batzuk ditugu. Eta horri guztiari eutsi behar diogu. Obe Arabako okelak bazkideen zekorrak hartzen ditu. Aurten 50 dira, baina 200 iristea aurre ikusita dago. 5 edo 7 hilabeterekin errapetik kendu eta enpresako gizendegi komunera ekartzen dituzte. Bertan, 18 hilabetez gizentzen egongo dira hiltegira eraman arte. Normalean kontsumitzen direnak baino abere zaharragoak dira. Sacar animales de 16-18. 16-18 hilabeteko abereak saltzen ditugu. Abere handiago eta altsuagoak dira. Ez dira merkatu txikietako abere tipikoak. Besteengandik bereiztea da gure asmoa. Proiektu zabala da eta hornidura merkatuen bidez saldu nahi dugu geure haragia. Horretan ari gara, haragiaren katea indartzeaz gain. Handik egun batzuetara, Gasteizko merkatura proiektu honen haragiaren helmugara itzuli ginen. Merkatu berezi horretan erosketa saskia betetzen duten bezeroen joan etorria etengabea da. Jendartean, Jose Antonio, Txaber eta Eneko topatu ditugu. Kofradia jaioberriaren zutabeak dira hirurak. Eneko presidentea da eta haragiaren kofradia sortzera bultzatu dituzten arrazoiak azaldu dizkigu. Baina gehien bada gogoetagune bat, ez? Ikusia zelako presioa jasatzen ari den abelgorriaren okela, azken urte hauetan metanoa dala eta beti eztabaida dagoela. Pentsatzen genuen, azkenean mezu horiek sortzen dira interes pribatu batzuk dagozelako, Bizkaia, ez Bizkaia mailan, baizik eta mundu globalean, ekonomia globaleak berak markatzen du estrategia bat. Eta hori, estrategia horren aurrean pentsatu genuen, ona izango zela Euskal Herrian ebai mezu bateratu bat, gogoetaren bitartez sortutako mezu bat plazaratzea, ez? Ekoizleengandik kontsumitzaileengana, kofradiak haragiaren kate osoa balioesten du. Eta okelaren inguruan gertatzen ari dena nik uste dut adibide argia dela, ez? Ari gara entzuten haragi sintetikoa, hamburger vegetalak, eta hori dela 10 urte interes pribatu batzuk, eta zekoaten interes jakin batzuk bazituzten, eta orduen egin dute bere mezu hori plazaratu, eta azkenean kontsumidoreak mezu hori jaso du, ez? Ez du jaso du okela, baina okelaren baserritarren mezua ez du jaso. Jaso du beste mezu bat, ez? Hori apurtxo bat kontra egiteko, sortu nahi izan da kakotxartean lobby moduko bat Euskal Herritikan Euskal Herrirako mezu bat plazaratzeko, ez? Kontsumitzaileak ziurtasun osoa du haragiaren jatorriaz, gobernuaz eta sakrifizioaz. Teknologia berriak funtsezkoak dira. Teknologia berriak erabili nahi dugu gure lan egiteko era, kaleratzeko eta azken ekoizleari heltzeko eta benetan jakiteko egiten duguna horrela egin dugula. Zer jaten da ben, nola hiltzen da ben, zelan manipulatzen da ben, nola sukaldatzen dugun gure produktuak eta horretarako ze pausak eman duguzan azkeneko erabiltzaileari heltzen jakonaren hori hamburguesa delakoa edo produktu horre, benetan jakiteko zelan egin dugun. Eta ziurtatzeko hori esaten duguna egiten dugula, benetan egiten dugula. Esan bezala, proiektuak ingurumenarekiko errespetua barne hartzen du. Kofradiak proposatzen duen sistemak isurketak eta hondakinak ezabatzen ditu. 10 hektarietan CO2 kaptura egiten duguna izaten da 7 tonelada hektare bakoitzeko. Horrez gain, gure animalien residua sortzen dana izango da
purin antzerako zerbait, baina ez da, eta sartuko dugu biodigestor baten, eta biodigestor hori erabiliko dugu elektrizitatea generatzeko. Beraz, botatzen duguna, bihurtzen dugu energian, eta horrez gain, atmosferatik hartzen duguna da 50 tonela da CO2 urteko. Beraz, gure asmoa da net zero hori lortzea eta horretarako piloto hau egiten dugu. Kofradia tresna garrantzitsu bihur daiteke kalitatezko haragia defendatzeko, arraza autoktonoak indartzeko, ingurumena kontserbatzeko eta Euskadiko landa eremuen garapenetik tiratzeko. Munduko landaguneak eta Nazio Batuen Erakundeko Familia Nekazaritzako Eskualde Batzordeak antolatuta, joan den abenduaren batean, Bilboko Euskalduna jauregian, jardunaldi garrantzitsu bat egin zuten, Gazteak Familia Nekazaritzaren etorkizuna izenpean. Mundu osoko nekazari gazteek eta familia nekazaritzak bizi duten egoera aztertu zuten jardunaldian. Egoera konplexuago bihurtu da, krisiak gainjarri egiten dira eta elkarrekin konektatuta daude. Hainbat gai hausnartu zituzten, besteak beste, nekazari gazteentzat zabal daitezkeen aukerak, nekazaritzaren errentagarritasuna ziurtatzen lagun dezaketen ekimenak, ekoizpen baliabideen eskuragarritasuna eta nekazaritzaren eta landa eremuko biztanleen zahartzea. garren urte inguruan, Andoni Galdos Gros lantegiaren arima zen. Garagardo lantegia zen eta 2017an Donostiako Igara auzora aldatu zuten. Gaur egun 8 bazkide dira. Andonik, Aitor bazkidearekin eta Beñat Maixu garagardogilearekin batera jardunaldia planifikatu behar du. Gros Euskadiko artisau garagarduen bumarekin jaio zen eta 12 lanpostu sortu ditu. Gros 2013an kaleratutako garagardo markoa da, Donostiarra. 4 urtez produktore nomada moduan egon ginen garagardoa ekoizten, eta 2017an Donostiako Igarako auzoan dauzkagun instalakuntzak ireki genituen, bai taberna eta bai fabrika. Garagardo lantegi honen filosofia bere sorreraren filosofia bera da. Kalitateari lehentasuna ematea kantitateari baino. Hilean, 20.000 litro garagardo ekoizten dituzte. Nintzean gure helburua ahalik eta garagardorik onena egitea da, beraz kalitatearen inguruan egin ditugun inbertsio handienak aurten, bai makinarian baita ere lantalde berrian. Gaur, IPA garagardoa ekoizten ari dira, ukitu mingotxak ditu, eta Estatu Batuetan, mendebaldeko kostaldean, garagardo tipikoa da. Sofia eta Julianekin iritziak trukatu ondoren, Beñatek gaurko lana zitzegin digu. Gaur estik iten gauz, estik izan zen engen duen lehenko garagardoa, eta ondino gaur eten dugun garagardo gehiena estiki da. Estiki da garagardo West Coast mota, Estatu Batuetako West Coast mota bat, eta, bueno, Estatu Batuetako lupulo egaz, eta ondino egunero kasi egiten dugu, eta gure bestsellera da, gure egiten dugun garagardo gehiena estiki da hemen. Aldaera txikiak izan ezik, garagardoak egiteko prozesua antzekoa da kasu gehienetan, eta merkatura iritsi arte, hilabete terdi inguru irauten du. Azkenean garagardo egiteko prozesua, zona beroa edo sukaldean egun batekoa da. Hartzen duguna da malta, malta urarekin, azukre guztiak atara, eta gero ateratzen dugun mosto hori, ordu bete irekitzen da lupuloagaz. Gero lupuloa dekogunean barruan, eta ireki ondoren,
egiten duguna da ostu fermentazio temperaturara. Eta gero, egun bat, kasi, eta gero bigarren fasean egiten duguna da fermentazioa eta madurazioa, eta hor normalean aste bitik aste lau astera, más o menos ibiltzen gara. Beñat maisuak garagardo bakoitza dastatzen du prestaketa fase bakoitzean, hoien bilakaera egiaztatzeko. Oraingo honetan, tangetako batetik atera duen garagardoa baliteke etxeko ezagunena izatea, egin zuten lehena delako. Lager bat da, eta oraindik prozesuan dago, horregatik dago oraindik apur bat uer. Beñat, dastaketaz gozatzen ari da, eta sinetsita dago produktu bikaina izango dela. Hemen krispi dekogu, krispi egiten dugun bigarren garagardoa da, Alemaniako lager tipo bat da. Azkenean, denok ezagutzen dugun garagardoa normalean lager bat da, así que garagardo nahiko normala. Eta, bueno, hon gauz prozesu ordian, madurazioaren prozesu ordian, ondino bi aste gehiago behar dauz, legamia apurbet jauzien behar da, eta gero ikusten dugu hon itxura ondino ez deko perfektua, baina bi astetan nengo da perfektua. Artisau garagardoaren sektorea oraindik berria da Euskadin. Beñat aitzindaria izan da, eta gaztetan Munitxera joan zen prestakuntza bila. Gaur egun maixu garagardogile preziatua da, eta Grossen egiten du lan. Bai, garagardo munduan Euskal Herria nahiko berrie da, baina munduan zehar, Alemanian, por ejemplo, badeko historia asko, eta nik ez neuen beste remediorik eukin Alemaniera joan nintzen ikasten, hori bine nintzen 5 urte, ez da esperientzia kaixo nahiko polite. Eta, azkenean nire lana hemen garagardotegian da kalitate eta garagardoarekin dekon guztia azkenean ikustea. Taldearekin berba egitea, azkenean prozesu guztia ikustea ondo egiten dela, makinak ondo daudela ikustea, azkenean dana prestatzen dugun kualitatea, Grossekin behar dugun kalitatea, ziurtatzea da nire lana. Lantegiaren eta upategiaren ondoan, Grosseko bazkideek taberna bat zabaltzea erabaki zuten 2017an, ekoizpenaren parte bati irteera emateko. Hor, Andonik bere markak, formatuak eta merkaturatze bideak aurkeztu dizkigu, internet bidezko salmenta ere indartu dute. Euskadin saltzen dute, baina baita garagardo tradizio handiko herrialdeetan ere, adibidez, Frantzian, Alemanian edota Hungarian. Gure garagardo guztiak lata eta barrilean saltzen ditugu. 3 garagardo dauzkagu finkoak urte osoan egiten ditugunak, IPA bat, lager bat eta pale bat, eta beste guztiak nobedadeak izaten dira, behin bakarrik egiten ditugunak. Grossek alden guztia egiten du tokiko lehengaiak sustatzeko. Euskadin gero eta lupulu gehiago ekoizten da, eta tabernan ere hurbileko produktua sustatzen dute. Gure fabrikako tabernan, gure garagardoaz aparte, bertako konbutxa eta sagardoak saltzen ditugu, eta baita ere freskagarri artisauak, eta jateko saltzen dugun guztia saiatzen gea bertako produktua izatea. Hondakinik ez sortzeko filosofiak indarra hartu du enpresa guztietan, eta elikagaien industrian zer esanik ez. Hemen adibidez, patxa ganadutegi batera eramaten dute abereak elikatzeko. Garagardotegi batek sortzen duen hondakinik handiena patza izaten da, malta patza, eta guk Mendiorako Donostiko baserri batetara eramaten dugu bertako animali jaten emateko. Grossek 3 erreferentzia iraunkor ditu, lager, pale ale eta IPA bat. Beste garagardo mota batzuk ere egiten dituzte, tirada mugatuko ekoizpen bereziak dira. Garagardo mota edozein izanik ere, guztiak dira kalitatezkoak, eta hoiek egiten dituen enpresan diharduen gaztetaldeak ilusioa du eta egunero lan handia egiten du.
Itsasoko enpresak esperientzia luzea du arraina merkaturatzen eta lantzen, eta eskaini ere arrainez eta itsaskiz egindako produktu sorta zabala eskaintzen du. Itsasokok berrikuntzak gogoko ditu, esaterako merkatuan eta ostalaritzan bere marka ezagunaren pean jartzen dituen produktuen familia zabaldu du. Asierrek Itsasoko aurkeztu digu. Itsasoko proiektua 1977an hasten da, non bi pertsonek aktibitate berri bat sortzen duten. Gehien bat, itsaskiak hartu, egosi eta mamitzen dituzte, ostaleritzantzako eta bar. Gure bizimoduak elkartzen dira momentu batean, beraiek jubilatzear zauden, eta gu ilusio handiakin ginean hemen bertako produktuarekin eta bertako sukaldaritza elaborazioekin zerbait iteko goguarekin, eta akordio batera iristen geha eta beraien azken 6 hilabeteak alkarrekin iten ditugu lanean. Hortikan aurrera jazten gehiten, bai itsaski eta bai arrainen produktuekin egindako elaborazio desberdinak, produktu aldan eta gutxien tratatuaz eta konservanterik eta koloranterik gabe. Itsasokon jardunaldia goizean goiz hasten da lehen gaiak iristearekin bat. Enpresa honek gure arrantzaleen alde egiten du eta irteera ematen die harrapatzen dutenaren parte bati. Asierrek, Germanek eta Josanek arraina jasotzen dute sailkatzen hasi aurretik. Arraia gorentxo hortan itzi zaigu Pasaiko lonjatik, hau den erosi dugu gaur Pasaian, eta gehien bat erosi dugu arraia inguruko kaietatik. Ondarrua, Pasaia, Iparraldetik erosten dugu, San Juan de Luzen erosten dugu arraia desente, eta beti saiatzen geha erostea arraia inguruko lonjetatik. Noski, badaude arrai batzuk urte osoan ez daudela inguruko lonjetan, adibidez Arrozela, Rodabailuak eta batzutan ez daude inguruko lonjetan, eta arrai horiek normalian kanpotikan ekartzen dugu. Bezeroen enkarguak eskarien arabera prestatzen dituzte hirurek. Arrain freskoa da eta egoera ezin hobean dago, halere, pieza bakoitza banan-banan aztertzen dute. Orain ari gara begiratzen, banaka-banaka arrai guztiak ondo dauden. Gure birtudea, azken finean da konfiantza. Gure bezeroak gurekin sortu duten konfiantza hori, da garrantzitsuena, eta horrekin egiten dituguna da, garantizatu benetan arraia freskoa eta bere tamainoan iristen zaiela. Legatzak, errebolloak eta zapoak garbitzea, zatitzea, ontziratzea eta etiketatzea areto honetako eguneroko lana da. Temperatura baxuan egiten dute lan produktua hobeto kontserbatzeko. Orain egiten ari garena da portzionatu. Orain ostalaritzan gero eta jende gutxiago dago, gero eta jende gutxiago daki arraietaz eta hori, eta orduan demandatzen digutena da ja dena portzionatuta jutea. Hemen dakagu Rodabailoa, xapoa, dena ja portzionatuta juten da, horrela jatetxera iristen da, eta sartzen dute bere produzioetan, eta ja den egina dago, ez dakatela beharra norbait jakitea arraia garbitzea, edo manipulatzea, eta den hori. Itsasokon, enpresa osoa dago gela isolatuetan banatuta, produktu batzuen hondarrak beste batzuenekin nahastu ez daitezen. Termozigilatze gelan, alainek erretiluak ekarri ditu arrain pastela zigilatzeko. Itsaski pastela ere egiten dute. Geroago, terrinak pasteurizatu egingo dira. Egiten dutugun produktuen artean, pastelak eta ontableak dauzkagu. Una honetan, arroka arrain pastela termoseiatzen ari naiz, eta gero pasteurizatzeko. Hotzeko elaborazio gelan eta tratamendu termikorik gabeko prozesu guztietan, langileek maskarak erabiltzen dituzte segurtasunagatik. Hemen, txangurru papurtuen erretiluak muntatzen dira, korala eta haragizuria bereizita jartzen dira. Aretoko beste gune batean, nereak txangurrua ontziratzen du barazkiekin nahastuta, txangurrua bere oskolean bertan doa.
Izoztuta dago eta prozesu azkarra da, izozkailura itzultzen baita ia temperatura berean. Beste leku batean, txangurru partida bat ontziratzen ari dira, itsasoko enpresaren klasiko bat. Partida hau merkatura bidean jartzeko prest dago. Gure produktuetako bat da txangurro donostiarrerara. Berdura potxatzen dugu, txangurroa desmigatu ondoren nahasketa egiten dugu, behin ja nahasketa egina dagonean betetzen dugu kaskara eta enbasatzera joten gea. Enbasatu ondoren kajetan sartzen dugu eta ja salmentara dijoa. Hau da, gehien saltzen dugun produktua, txangurro donostiarrerara. Bistan dago eta merkatuak hala aitortzen du, itsasoko etxeak kalitate egiaztatuko elikagaiak ekoizten dituela. Hori bai, lehentasuna ematen dio elikagaien segurtasunari. Legeak ezartzen duen moduan, badaukagu hemen elikagaien segurtasuna bermatzen duen sistema bat ezarrita, eta horretarako egunerokotasunean zenbait kontrol egiten ditugu, temperatura edo beste zenbait kontrol, bermatzeko norbaitek gure produkturen bat kontsumitu ezkero, ez diola inolako osasun arazorik sortuko. Itsasokoren bezero nagusiak gourmet dendak eta jatetxeak dira. Baina orain, azoka garrantzitsuenetan parte hartu nahi dute besteak beste, Bartzelonako alimentarian eta Madrileko gourmeten. Nuestros clientes principalmente son... Gure bezeroak batez ere hauek dira. Alde batetik, banatzaileak eta jatetxe kateak, eta bestetik, gourmet dendak. Aurten gure estrategia komertzialaren oinarria azoketan parte hartzea izan da. Azokak erakusleio oso onak baitira geure produktuak ezagutzera emateko. Alimentaria, gourmet eta konsemar azoketan izan gara, eta laster Irungo Baskisiten izango gara. Itsasokok lanean dihardu produktu berriak ateratzeko. Asierrek itsasoko familia aurkeztu digu eta Eusko Labeleko hegaluze hamburguesa nabarmendu du. Bai txangurro desmigatuekin hasi ginen. Hor bai txangurro desmigatua eta bai txangurro betea donostiar erara daukagu. Merkatuen beharren arabera eta bezeroekin hitzeinaz beste familia batzu sortu genitun. Hoietako bat, arraizopak, kremak eta arrozak eta egiteko fume desberdinak ditugunak dira. Arrai pastelak ere baditugu, elaborazio desberdinetan, eta mus desberdin batzuk ere bai. Antxoakin egindakoak, bai mariskoarekin, eta bai bakailoakin egindako brandada bat. Gero hosteleritzara pixka bat begira ere ikusi genuen beste behar bat zegoela, ezta? Bai kroketa edo bola kalitatezkoak, baino itsaskiekin betetikoak, eta familia horrekin hasi ginen, eta orain dela gutxi ere atera berri daukagu bai ravioli eta bai empanadillak beteta ere. Proiektu oso ilusionagarri eta berri bat izan du da hamburguesak sortzekoa, kalitatezko hamburguesak. Horretarako Opegi dela Gipuzkoako kofradien elkartearekin proiektu bateratu bat egin dugu, eta lehenengo produktu atera degune izan du da hegaluzearekin egindako kalitatezko hamburguesa bat, bai formatu desberdinetan ateratzen dena. Itsasoko arraina eta itsaski deribatuak jartzen ditu gure mailetan, kalitate gorenekoak denak. Eta gainera, gure herriko arrantza sektorearen alde egiten jarraitzen du.